Bai, gure lehen diskoa aurkezten gatozela, geratu baina garaiz, eta beti azen zaidana baditugula diskoak ere hemen, gero nahi bauzu, erosteko. Bestela baitu zu Spotify, eta gero, leku moderna guzti hori. Bueno, marmokak ere jo du talde baten bertsio bat, zaitu zarete ez talde zen, baina, bueno, guk ere kasualitatez edo talde horren bertxo bat. Duzela, da, espaloia. Thank you.